Kaixo, ni Elisa naiz, kimikari konputazionala naiz, horrek esan nahi du nien naizela laborategira sartzen, baizik eta laborategian egin daitezkeen eta egin ezin diren esperimentuen simulazioak egiten ditudala, ordenagailuak erabilita. Bereziki honen abantaila bat da material interesgarri eta berri asko proposatu eta diseinatu eta aurkitu ditzazkegula. Nik katalizatzaileen diseinu teorikoan egiten dut lan, katalizatzaile eraginkorragoak diseinatzeko helburuarekin eta proposatzeko helburuarekin. Eta zientziako mundu honetatik gehien gustatzen zaidana da beste herrialde batzuetako jendearekin elkarrekintza ohikoa dela eta beste herrialdeetara bidaiatzeko aukera ematen digula.